ezagit beti danik, aspaldi danik hasteko pentsatzen dut eskolegiak merezi duela bere ezagutza, bere nortasuna giri bat, ez dugu nortasuna giririk, eta pentsatzen dut garela realitatean, populu bat, historio bat, lujalde bat, baditugula proiektuak, badugula gero bat eraiki nahi duguna, eta falta ditugula tresnak. Tresna horitarik bat, da, kuadro instituzionala, laborantza munduan, kuadro instituzionali lotua diren tresnak badira, eta hori behar ditugu gure ganatu, eskuratu eta eraiki, eta orai da, agian orai da momentua, urrats kalitatibo handi hori egiteko. Biharko kuadro instituzional berri hortan, Euskal Herriko kuadro hortan, nahiz laborantza sailan hainiz gauza baden egiteko, kuadro hori guretzat hobea izanen dela, egokiagoa izanen dela, kuadro hori ezin ez da oraiko kuadroa, departamentuaren kuadroa. Egin dugu froga gure ibilbidean, gure ibilbide kolektiboan, egin dugu froga departamentuko kuadroa etzela egokia Euskal Herriko laborantzaren zat. Ez begira entzunak, ez begira ulertuak, eta beraz behar dela beste kuadro bat. Eta beste kuadro hori da gure kuadro naturala, eta beraz horrek emanen du gure proiektuek jauzi handi bat, eta indar handi bat gehiago, ahalmen gehiago ere, eta agian Euskal Herriko laborantza ganbararen zat ere, arkitektura berri hortan, bere leku nolabait leku ofizial bat lortuko duela espero dugu. Dudak izaitea legitimoa da. Nik erranen dutana eta partikulazki barnekaldekoek, eta nik hobekia ezagutzen dut barnekaldea, eta batzuk diote, kontra diren horietan, batzuk diote barnekaldea ez dela ezagutua izanen biharko kuadro hortan, itoa izanen dela eta hiriguneak gaina hartuko duela. Eta nik pentsatzen dut kontrarioa. Alde batetik pentsatzen dut gure gaiak, laborantzako gaiak direla gai transversalak, ez direla bakarrik gure gaiak, hiritarren gaiak direla ere, kontsumitzaileen gaiak direla, benen kontsumitzaile beno zabalago, pertsona bezala, herrikide bezala, edo hirikide bezala, heien gaia direla ere. Janaria heien gaia da, paisaia heien gaia da, lurralde antolakuntza, bioanistasuna heien gaia da ere, atxikia dira, eta beraz, hori guziak behar ditugu tratatu elgarrekilan. Ez dugu ukanen elkartasunik, eta beste lurralden elkartasunik, erabakitzen badugu aparte egoitia. Kolektiboki gauzak eginez, aterako girela kolektiboki. Bakartasuna hilzoria da, hilengira bakarrik. Hormeste demora hontan igurikatu den momentua arribatu da. Pentsatzen alda beti train bat ez bada hartzen beste bat izanen dela, baina nene ustez, orai presentatzen den treina epe luzean ez da presentatuko. Behar da sartu jokoan konfiantzarekin. Ez da beldurrez sartu behar. Ez da gibeleratuz ahantzatzen. Behar da konfiantza egin, behar da parioa egin, eta behar da pentsatu, pario hori egiten duten guziak, gogo honekoak direla, fede honekoak direla, ez baldin dira ere kategoria berekoak edo lurralde berekoak. Helburu bera dugula, eta ez beldur izaitia, konfiantzarekin sartzia, eta elgarrekilan hor izanen gira denak gure barnekaldea hau zaintzeko, gure laborantza zaintzeko, eta konprendiarazteko ez dela Euskal Herririk izanen, ez baldin badu laborantza integratzen, eta batez ere guk nahi dugun laborantza iraunkorra.